Atzo Urdaibaik bigarren Ziabogaren ondoren hautsi zuen Oreka eta gaur Hondarribiak lehenengo eman orduko egin du tartea. Aldaketa bakarra Mikel Orbañanosek 14koan, Iker Zabalak 3. Atzo Aresen erraz nagusitu ziren bizkaitarrak, baina gaur oso bestelako kontuak izan ditugu Boiron. Hasi eta buka ama Guadalupekoa gehiago izan da eta puntu bat jandio 18. jardunaldian liderrari. Gozatu egin dute Arraunean berdeek eta 11 segundo atera dizkiote helmugan Urdaibairi. 3. atzetik aurrera etorrita Donostiarra izan da eta 4. Orio. Hondarribiak 7. garaipena lortu du. Aresek agur esan dio gaur Ohorezko mailari eta Lekitxarrak jaitsierako play-offa prestatu beharko du. Santurtzik bestalde, iazko ligako eta Kontxako garaileak gaur jokatu du denboraldiko azken estropada, aurtengo helburua lortuta gainera. Datorren urtean ere, onenen artean izango da Sotera.